bigarren partera batatzen gara. Igerre institutual, lan honen, ordezkari baten izendapena, nombramiento del representante del Ayuntamiento de Sopela en el Instituto Igerre. Euskera kultura eta eskuntzako batzordean proposatu zen bezala, IES Sopelana Institutuako udalonen bidatze edo eramaten duen ordezkariaren izendapenean proposamena da ni neu ordezkari hori izatea eta nire ordezkoa Gontzalo Mosilla izatea. Abstención.